Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría en volver. El próximo año, en 2026, verá la luz un libro que recopilará detalles y pasajes de nuestra historia, de la historia de Guipúzcoa, que hasta ahora eran completamente desconocidos para la mayoría de nosotros y nosotras. En el año 1936, cientos de voluntarios internacionalistas de distintos países llegaron a nuestro territorio para ayudar al bando republicano a combatir contra el fascismo durante la Guerra Civil. A escala de España, la cifra supera la de los 30.000 voluntarios y voluntarias, porque también se ha documentado la presencia de mujeres en estas unidades militares. Se trata de un trabajo que publicará la Diputación Foral de Guipúzcoa y que están elaborando el periodista y escritor Aitor Azurki y el historiador e investigador Aitzol Arroyo. Con su investigación conoceremos los detalles de lo que supuso para Guipúzcoa la colaboración de estos voluntarios internacionalistas e incluso podremos ponerles nombre y cara. Y aunque, como digo, tendremos que esperar hasta el año que viene para poder tomar el trabajo en nuestras manos, tenemos ahora la oportunidad de hacernos al menos una idea de ello, porque tenemos al otro lado del teléfono a los dos autores, Aitor, Aitzol, eguerdion bioi. Kaixo, eguerdion. Bueno, lan aitzindari batetaz ari gara, ez da? Orain arte ez da horrelako ikerketarik egin Gipuzkoara iritsi ziren voluntario internazionalista hauen inguruan. Bai, hori da, liburu bat, novela grafiko bat, edo novela bat argitaratu zuen Miguel Usabiaga idazleak orain dela urte batzuk, ikerketaren bat, bakan bat, hori Aitzolek ere ni bainotu aki, Vargas Alonsorena ere badago ez da Aitzol, baino apenas dago ezer. Gainera, lanak garrantzia edo esanai berezia dituz, ez? Datorren urtean argitaratuko da, eta gainera Gerra Zibila hasi zela 80 urte betetzen diren urtean. Bai, justo probestu dugu data hori, pixkat, garrantzia edo bultzadatxo bat emateko, ez? Orain arte, ahantzuran erori diren, aipatu bezala, ez? Ehundikora internazionalista hemen gurean egon zirela, beraiek jatorriz hemengoak ez ziren horiek, pixkat, beraien ideal edo beraien bultzada edo gazetasun politiko horregatik, ona etorri, beraien jatorria utzi, eta borrokara etorri ziren hoiei, pixkat, antzuratik atera eta gizarteratzeko, eta merezi duten duintasun hori emateko, ez? Ez azkenean, liburu honen helburua da, ez ezagunak diren pasarte horiek guztiak argitara ematea, ezta? Hori da, orain arte gutxi gara bera, 60 bat persona kontatuta zituzten, aurre ikerketa horietan, eta guk uste genuen gehiago zeudela, eta topatu ditugu. Ari gara orentxe bertan ikertzen, ja 100 gora topatu ditugu, eta batez ere bizitza historio horiek dira importanteak ez da ere bai. Bizitza historio txiki horiek, pasarte horiek, gertakizun horiek, asko eta asko ikaragarriak dira, kasi heroikoak, esango nukeni, bizitza historio horiek ere berreskuratu nahi ditugu, pixka bat historia hundian ere ezartzeko, historia hundia ere eragiteko nolabete esatearren. Lehen aipatzen nuen moduan, Espainia mailan milaka voluntario etorri ziren, baina askok Gipuzkoa aukeratu zuten lehenengo toki bezala, ez da? Bai, hori da, oso ezaguna dira, oso ezaguna dira Espainia mailan Barcelona, la Defensa de Madrid, nazioarteko brigadek egin zituzten borroka Bruneten, eta bar, baina Euskal Herrian ez zegoen ezer, oso gutxi zegoen, eta asko eta askok gainera zuzenean muga pasazuten, eta zuzenean ja abuztuaren 8, 12, ja hemen zeuden. Hori nahi genuen pixkat azpimarratu ez da, brigadak sortu baino lehenagoko voluntario hauek etorri zirela gizon, eta emakumezkoak noski. Gure lurraldearen hainbat udalerrik hortaz badute zer esan historiaren pasarte honen inguruan, ez da? Bai, topatzen ditugu kasuak, bai Irunen, Donostian, Hernanin, zerazik ez Eibar eta Elgetan intxortako fronteetan, Aitorrak aipatu duen bezala, lehenengo egunetan, nazio artetikan etortzen zirenak nagusiki 2 pasarte zituzten, bat Kataluniako bidetik, eta bestea, Irungo avenida zubia, zubi internazionala delarikoaren hortik. Egia da, Kataluniara nukleoaren gehiengoa juntzela, eta gurera behintzat, nukleo txikiago bat etorri zela, baina txikia izan da ere,
nabaria eta bere garrantzia izan zutela, bai Irun, Donosti, Hernani, eta gero, Ibar eta Algetako borroketan ere. Orain... kontuan hartu behar da ere, Bai. persona adierazgarriak zirela, asko eta asko lehenengo mundu gerran parte hartutakoak, beste batzuk soldauzka egindakoak, alegia metraiadoreak eta armak erabiltzen bazekizkiten, eta oso jende voluntario esatarren gartxua eta grin handikoa ziren, oso prestuak. Orain diozuen moduan ikerketa faseari ekin diozue, baina dagoeneko aurre ikerketa burutu duzue. Zer nolako pasarteren berri izan duzue orain arte? Ba aldago zerbait deigarririk orain aipatu dezakezuena? Bai, historia adierazgarrien artean guretzat bata Stoutxarena da, Stoutxa Estera Silverberg Stoutxa izenez eta bere mutilaguna zan Gotinski, Abraham Gotinskiren pasarteak bi poloniar, judutarrak, Belgikan medikuntza ikasten ari zirela, ona etorri ziren langile batzuekin, eta izugarrizko borroka ibilbidea daukate biek, Stoutxa gainera emakumezkoa, bakarra da, identifikatuta, dokumentatuta daukaguna hasieratik bukaera arte, Euskadin borrokan, eta, nola bezatarren, ekimen honen barruan proiektu hau, liburu honen proiektua, lehenengo pausua litzateke, lehenengo urratsa da. Gero ja, dokumental bat prestatzen ari garelako are audiovisual produktorarekin Stoutxaren inguruan, Stoutxari buruz ere badakigu bere semeak liburu bat idatzi zuelako, bere semearekin harremetan jarri gara, eta semearen liburu hori bai gaztelera eta euskara itzuli nahi dugu. Hortaz, bai, badago, egia esan izugarrizko protagonismo hartzen nahi da Stoutxa, baina jende asko ere badago horatzean. Tartean, 3 trotskista adibidez, aitzolek gehiago konta dezakeena. Bai, Aitzal? Bai, justo hor badugu 3 trotskisten figura Belgikatik etorri zirena, Luis Boulanger, Pierre Zabitz eta René Pasque, eta deigarria da, berez, Gipuzkoako zonaldean 10 egun besterik ez egon zirenak, abuztuaren 24tik aurrera, ia egunero edo 2 egunetatik behin, kutunak bidaltzen zizutela barkatu, Belgikara, eta bertan, batez ere irailaren lehenengo egunetan, behin Irungo batailaren azkeneko egunetan, nola parte ematen duten, 3 hilatik bat René Pasquek, Irungo batailan hiltzen dela, beste bat zauritzen dutela, eta 3. Aipatzen du bitxatez, gerraren krudeltasuna, bere eskuz idatzi dago gutun batean, nola lagun bat, bere garaian kamarada deituriko itako bat, gerran hiltzen duten, bestea zauritua, eta bera, justu, Avenida Zubia pasa, eta Frantzian erbesteratu egiten denez. Pixkat, kanpotik etorri ziren oiei ere, nola gerra batek modu ezberdinetan eragin zien. Nondik aizeate lortzen informazio hori guztia? Nola ari zarete bideratzen ikerketa hori? Kasu honetan, nazioarteko voluntarioak biren enean ere, nazioarteko hainbat artxiboetatik ari gara tiratzen, nagusiki Errusiako ergazpi artxiboan, alderdi komunistaren funtsaren osotasuna eta baita brigadista internazionalen artxiboaren funtsa bertan dago,